Arratsalde on danoi eta ongi etorri udal osoaren ezoiko bilkura. Gaurko eguneko lan zerrendan 2 puntu dauzkeu. Lehena da, Azkoitiko udalerrian etxez etxeko laguntza zerbitzua ematea xede duen kontratuaren bigarren luzapenaren onespena. 2022ko ekainan 29 Azkoitiko udalerrien etxez etxeko laguntza zerbitzuei jarraunbidea ireki genuen eta hasi egin gendun. Eta prozesu guztixe, dauken inportiatiken plenun eskumena nola dan, hasieri ere plenotik eman ginen eta bukaeri ere bai, eta 2022ko abendun batin, onartu gendun etxez etxeko zerbitzu hau, arreta zerbitzuak SL enpresiei esleitzie. Kontratuk bere banakako prezisuk zauzken, aztelenetiken larun batea zemat kobrakoan, eta igandetako ere bai. Landa ere mutako kilometraje eta dieta batzuketare bazauzken. Eta, lizitazio hau zan berez izentzan 2 urteako, baino beste 3 urtez luzatzeko posibilidadi ezauen urtez urte. Orduan danea 5 urte izango litzezke. Orduan, kontratu eta dana urtarrien zinau zan, eta, lehengo urtin, lehengo luzapena proposau gendun hemen zehaikie, onartzie, eta oin gatoz biharren luzapenakin. Badakiu, enpresie langilekin eta hitzarmen bat adosten dabilela, gurekin egon die, eta, gu komentau dixo, naiz da luzau, hitzarmen bat erdietxiko baluke behasen hartin, lizitazio berrixe atatzeko arazoik ez genukela jarriko. Baina bai ikuste deu, luzapen hau ekieko menizakula, datorren urtin kontratu IPS eukitzeko zerbitzua. Orduan, hoxe da irizpenin proposatze deuna. Etxez etxeko laguntza zerbitzu hau, beste urte betez, luzatzie, lehengo baldintza berdinetan. Orduan, bai, Janire? Bai, etxez etxeko laguntza zerbitzue funtsezko da gure herriko adinekuntzat, mendekotasun egoeran dauden pertsonantzat, eta oro har laguntza gehien behar deben familizentzat. Zerbitzu honek aukera ematen die bere etxien duintasunez eta segurtasunez bizitzen jarraitzeko. Pertsonak erdigunin jarriz, beraz, guk alde euskako du. Eskerrik asko, Joaquin. Bai, guk batzordin azten txixu eman gendun, beste aldie, etxez etxeko langilin ordezkaxek eta aitzien nahi genitulako, behin bendiko, hau da, erabaki definitibo bat hartu horretik. Lanketa horien deu, ongea, behasegin hitzetzen, eta zan diu, denbora luze zaizeatela aurrungo hitzarmen hori negoziatzen, eta ixe urte bete luzau dela, eta aurrea behire emateunez behintzet, akordixo bat sinatzeko morun zauretelare bai. Beraz, orduan, guk langile eta enpresak eta udalan adostasun batea iritsizatela jakin de, naiz da ondik ez ustela zinatu ustet, behintzet baldintzak betetzei sinatzeko, hitzarmen hori emateunez, eta, badaki guamen oin bozkatzeunak akordixo hori ez dula interrin jarriko, baina kaine ustaila aldean jarriko gula, baina, dana ondo dikula emateu eta guk gure aldeko bozki emango deula. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Asier? Gure partetik esan, batetik iruditzagula zerbitzu oso importantia, zaintzaren ikuspegitik, esan berda baita batiz bat bereziki emakumeen eremua dela, eta baita ere oso prekarizaua, eta zentzu hortan faltan botatze deu konbenio kolektibo bat egoti baita ere, hori sindikatuek aldarrika izan du, eta hori berrezko iruditzegu, baina ez da honez, herri nola idan, iruditzagu eman dien pausuk, bideo honin dikustela, eta eguneko isi eta bosteko igoera baita, eta gehiago etorriko eginak, ongi etorria dila, eta guk izku guzkako. Eskerrik asko, Asier, eskematizatzeatik, akordixoik momentuz ez da. Gertu gaudela emateu, baina ondikene, ez da adostute. Igoerai dago kixonez, euneko eta bostik etzako eskeni. Osea, eskainizako be, azkeneko proposamena intzako bena, euneko eta 17ko igoera bat eskainizako be. Osotasunin, bai. Urte desberdinetan, igoera desberdinek eskaintze zaizko be,
eta bueno, hitzarmenare uztailak batetiken aurrea, lan hitzarmena uztailak batetiken aurrea jartzie proposatzeko be, gertu gaude, baino adostasunik ez da. Orduan, bueno, ikusiko dugu, zertan bukatzean. Aigea, elkarrekin hitzeiten aigea, eta bueno, azkeneko berrisek badie, gertu gaudela, baina bueno, hor 3. urtikin bada olako zea bat, desadostasun txiki bat, baina bueno, ni pentsatzet iritsiko gehala adostasunea. Vale. Bai, Jose Joaquin. Bai, ni atzaldin esan ziren ez behintzet, langilin ordezkaxek, zuek proposauteko eta enpresi proposauteko planteamentua egun hartzeko morun daure, eta sinatzeko morun, orduet, adostasune, ez da ongo, ez da firmaute, ez da firmatzeko, baina esan dira behintzet, zuen aldetik proposautekue onartzeko morun dila, orduan, ez dixot, eragozpena ondi ikusten, momentu mitzet. Nik ezateiat, ni baino gezo dakikela, hori hola baldima. Osea, que... Orduan, bueno, zimaz, bozketa jarriko du, bale. Aldeko bozkak, luzapenana, hau batez, onartute. Eta biharrengo puntu daukeu, kredito transferentzien bidez, kredituak aldatzeko 5. zenbakidun espedientearen onespena. Bueno, kreditu transferentzi bat dakarreu, kasu hontan, 80.000 eurokue dana, eta proposatze deuna da, bueno, ja urtin bukaeran gaude, eta gerakine ibili berrien, lehenengo kapitulun, personaleko kapitulun ikustea soberakine badaola, eta, bueno, hortik 80.000 euro hartu, eta Floriako igogailuen obrie bukauta dao, ondikene martxan jartzie falta da, baina hor kontrataute dao obra zuzendaritzak eta proiektue intzunare berdine da, fiark arkitektuek die, eta bueno, hauek ja obra bukaerako neurketak eta inditue, eta ikusi da neurketatan desbiazio batzuk daudela. Partida batzutan desbiazizuk positibu die, baina beste batzutan negatibuk die. Orduan, bueno, hor batazbesteko bat, bueno, batazbesteko ez, baizik eta batzuk gehitu, beste batzuk gutxixo, ikustea, bueno, bezata guzti, 80.000 euro falta zaizkula, obra hori guztiz ordaintzeko. Lizitazio batea gendunin, partidie jarri zanien, bajie nahiko oso txikixe izentzan kasu hontan, beraz partida hortan ez da nahikoik hori ordaintzeko, eta proposatze deuna da partida 2008ko partida berri bat jarri, 80.000 eurokin, eta bueno, likidazioa jatzeanin problemaik ez eukitzeko ordaintzeko. Orduan ez dakitzo esateko, bai. Bai, bueno, guk esan alde bozkako deula, eta hemendik eskaurutze deula, gogailu alik eta azkarren martxan jartzie, ze auzokidien eguneroko bizitzie errezteko funtsezko dalako. Eskarrik asko, Jose Joaquin. Bai, bueno, guk esku hartzeko itxun dokumentuan arabera, igogailu gain kostu hori ondo justifikaute daola bateu, eta guk bai ez bozkako deula. Eskarrik asko, Asier? Bai, bueno, askotan ikuste dugu gain kostiek nola handitzen, orduan errealitatea da, eta bukaen behar da, eta, bueno, gu bai esku bozkako da. Bai, kasu hontan, gain kosti ez da obra diferentin dalako, oso ze baizik eta proiektotiken gero ejekutatzea jundinien, badakit buruz hain naize, baina badakit hormigoiek kalkuleuzana baino geixo berri zen dela, bazi ondo harrapatzeko, eta enkanbio pasarelatan aurre ikusi zana baino gutxixo berri zen dela jartzie. Orduan, bueno, desbiazio horiek ez da kontratu modifikazio bat, baizik eta da likidazio eitean garaxen, likidazio hortan desbiazioak egon diela. Orduan, bueno, ez geneuken, eta bai, zasako geha lehenbailen martxan jartzen badakit hondik inderra eskauta dao, eta, bueno, bai, berrolan zai gaude bate, bueno, inderra amateko, obrako inderrakin dao momentun da. Bale, hori esan da, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak, hau batez, onartute. Eta, bueno, ezoiku danez, honekin amaitutzat emate deu gaurko ezoiko bilkuria. Eskerrik asko da noi.